gaurrekoan arratiko anaian arteko lehenengo desafioa montaude hemen, da izinbe espero baino jente gaue batu de, beldurra probetak dugu denpora txarra itigia zerre hongo zan, beha egi izan jaigiroan eta lagun artean bertaratu gara. Eta helburu bai izinde hainbet urtean pelotia etxiteak indor izan anaiak batutea, eta gaur egunean batera da bizen gazteak azbe elkartasun hori sortutea, eta posik. Rekalde anaiak erondauri txapela guztiz merezi dute, eta oin mugarri desafioa ateioek aditu, datorren martxoaren bien igorren hasiko dana, horreri begire eta datorren urtean atxera horango beste bat mondetan badu.